Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gurekin platoan izango dugu alde batetatik jateko kontsumo taldeko Oskar Sanz de Acedo eta bestetik Anfasetik Jon Etxegarai eta Naiara Aldazabal. Orain besterik gabe has gaitezen edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara. Diario de Noticiaseko azaleko tarte nagusia traktorada erreibindikatiboari eskaintzen dio. Horretaz gain, komunikabide honek jakinarazten duenez, UPNek ez dio Ayusori ez jakin deitzeagatik errektifikatzeko eskatu eta Espainiarekiko leialtasuna berretsi du. Bestalde, fiskalak Bizkairi egindako zigor eskaera kolaboratzeagatik 14 urtetik 6ra jaitsi duela ere iragartzen da azal honetan. Baita hartzapezpikuak abusuak delitu gisa ikusi arren bekatuak direla besterik ez duela esaten. Gaia aldatuz, egunkari honek azpimarratzen duenez, Erresuma Batuak etorkinentzako sarrera gogortu du. Eta azkenik, testarekin egindako akordioa beste kasu batzuei aplikatzeko aukera egon daitekeela jakinarazten du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusia landak bere etorkizuna erreklamatu duela da. Bestalde, Proiektu Hombrek nerabeek kalamurako duten irisgarritasun handia dela eta kezka erakutsi du. Horretaz gain, fiskalak Bizkairen espetxe eskaera murriztu duela ere nabarmentzen du egunkari honek, 14 urtetik 5 urtera pasatuz. Bukatzeko, futbolean, Juan Villar utzita Rayo Vallecanora joan dela aipatzen du portada honek. Gararekin jarraituko dugu. Lakua, orain, zabortegien kudeaketa publiko handiagoa baloratzen ari dela dio titular nagusiak. Argazkia aldiz, Iruña Beleia kasuari eskaintzen dio. Akusazioarentzat faltsutze kriminala izan dena, defentsarentzat aurrentzako ipuina izan baita. Horretaz gain, Pla aske utzi dutela jakinarazten du, baina Lapurdiko etxe familiarrera gerturatzeko debekuarekin. Bestalde, PP eta Ciudadanosek elkarrekin Alonso hautagai izatea erabaki dutela ere aipatzen du gaurko garak. Baita, Britainiako gobernuak immigrazio ez kualifikatua debekatuko duela ere. Bukatzeko, laborari eta traktoreek prezio duinen eske Iruñea hartu izanagatik kronika bat iragartzen da gaurko azalean. Berria ikustera pasako gara. Titularrak Zaldibarko zabortegia ordezkatzeko Jaurlaritza alboko erkidegoekin hizketan hasi dela dio. Argazkiaren bitartez aldiz, azken saioan Gilek errugabea dela adierazi duela nabarmentzen du azal honek, eta laborariek aski dela esan dutela ere azpimarratzen du. Horretaz gain, David Pla aske utzi dutela jakinarazten du, baina etxera itzultzeko debekua ezarrita. Bestalde, feminizidioen aurka Mexikon sortu den protesta uholdeak legea gogorrarazi duela ere nabarmentzen du komunikabide honek. Eta bukatzeko, kirolarloan, Euskal Herriak gomako munduko sokatira txapelketan 13 talde izango dituela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak dioenez, 2020ko toki ogasunetarako funtsa 3,08 handitzea onartu du parlamentuak. Horretaz gain, astelenean, Donibaneko auzo unitatea Tulebras monasterioko kalera itzuliko dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, gizakia helburuk, nerabeek kalamua oso goiz eskura edukitzearen arriskuaz ohartarazi duela ere jasotzen du komunikabide honek. Aipatutako albisteetaz gain, Nafar gobernuak industria lurzorua handituko du. Gobernuak 75.000 metro karratu gehiago emanen ditu Iruñeko eskualdean industria lurzorua handitzeko, eta era horretan enpresen eskariari erantzuteko. 7 industrialde berri finantzatzeko planaren barnean dago jarduketa. Foru gobernuak iazko irailean onartu zuen plan hori, zeinaren arabera, 309.123 metro kuadro industria lurzoru sustatuko baitira Arakilen, Arguedasen, Kaskante Monteagudon, Iruñeko eskualdean, Irurtzunen, Lodosan eta Irunberrin. Proiekturako inbertsioa 15 milioi eurokoa izanen da orotara. Zabalkuntzak helburu bikoitza du, alde batetik industrialdea handitzea eta haren erabilerak berriz ordenatzea. Eta bestetik, kanpoaldeko bide azpiegitura berrikustea. Eta gainera, Navarra Biomedek web korporatibo berria jarri du abian.
Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, giro eguzkitsua espero dugu. Zerua hodei gutxirekin izango da, goi hodei batzuekin soilik, eta hego haizea ibiliko da. Era horretan, eguna hotzetik hasi arren, tenperaturak gora egingo du, eta balio suabeetara iritsiko da. Leku gehienetan 15-16 gradu neurtuko ditugu. Arratsaldean, haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta hodeiak ugarituko dira, bereziki gauean. Orduan, ez da baztertzen iparraldean euri apur bat egin dezakeenik. Bihar, ostiralaren lehenengo partean, zerua hodeitsu egongo da, eta ez da baztertzen lehen orduetan euri apur bat egin dezakeenik iparraldean. Eguerditik aurrera, ostarteak gailendu joango dira, eta egunaren amaieran zerua hodei gutxirekin geratuko da berriro. Hori dela eta, temperatura minimoak eguneko azken orduetan neurtuko dira, kostaldekoak behintzat. Temperatura maksimoak gradu pare bat baxuagoak izango dira. Arratsaldean ipar-ekialdeko haize fina ibiliko da. Ikusitzagun orain gaurko efemerideak. 1925ko otsailaren 20ean Robert Altman zinema zuzendari estatubatuarra jaio zen. Egun berean, baina 10 urte beranduago, 1935ean Caroline Michelsen Antartida zapaldu zuen lehen emakumea izan zen. Eta bukatzeko gaurko egunez, baina 1967an Kurt Cobain Nirvanaren abeslaria jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Oltzako zendearekin hasiko gara. Larunbat honetan, inauteriak ospatuko dituzte Izkuen. 5etan hasiko da egitaraua, haurrentzako tailerrekin. Ondoren, kalejira abiatuko da musikaz lagunduta eta pintxopotea ere izanen da, baita diskofesta, antzezlanak eta mozorro lehiaketa ere. Bukatzeko, loinari lur emango diote eta zezensuzkoa izanen da. Igandean bestalde orientazio proba egingo da Izkuen. Irteerak 10:00 12:30 izango dira, eta 10:30 hasierako hitzaldia. Guztientzako ibilbide egokiak daude antolatuta, bai familientzako eta bai apurka hasteko asmoa dutenentzako. Federatuek 3 euro ordaindu beharko dituzte parte hartzeko, eta besteek 5 euro. Izen-emate eta argibideak web orrian kontsulta daitezke. Oltzako zendearekin bukatzeko, hurrengo ostegunean, otsailaren 27an, arratsaldeko 5etan, haur eskolak ate irekien jardunaldia egingo du interesa duen orok eskola ezagutzeko aukera izan dezan. Uharten, bestalde, mendi taldeak irteera antolatu du Oskia mendira igande honetarako. Irteera 9:00 izanen da San Juan plazan, eta ibilbideak 4 orduko iraupena eta erraztasun maila erresa izango ditu. Noainera pasako gara orain. Larunbatean, inauterietako desfilea egingo baitute. 6:30 hasiko da eta herri osoan zehar ibiliko dira txantxagain eta bestelako pertsonaiak, dantza eta musikaz lagunduta. Iruñean, bestalde, udalak herritar guztien eskura jartzen ditu zentro komunitario guztiak, topagune gisa erabilditzaten, bertan jarduerak egin eta elkarte bizitza sustatzeko. Hori dela eta martxoaren 18 bitarte, irabazi asmorik gabeko entitate orok eska dezake zentro komunitarioak erabiltzeko baimena. Entitate erabiltzaile egonkor gisa jarduerak egiteko. Iruñeak 11 zentro komunitario ditu, honako auzo hauetan. Buztintxuri, Etxabakoitz, Ermitagaina, Mendillorri, Milagrosa, Azpilagaina, Arrotxapea, Sanduzelai, Lezkairu, Alde Zaharra eta Txantrea. Zentro komunitarioak udalaren lokalak dira, auzotarrek erabiltzekoak, irekiak, erabilera anitzekoak eta integratzaileak. Auzoetan, lokal batean edo batzuetan eduki dezakete egoitza, eta Iruña zentro komunitarioen sare batez hornitzen dute, elkarte bizitza sustatzeko eta herritarren parte hartze aktiboa bultzatzeko xedez. Eskaera egiteko interesa duen orok, udalaren webgunean kontsulta ditzazke zentroen funtzionamendu arauak eta esleipen irizpideak, esan bezala martxoaren 18 baino lehen. Eta albisteekin bukatzeko, jakinarazi dutenez, Iruñeko udalaren energia agentziak martxoaren 2 arte jasoko ditu norbanakoek naiz enpresek Eneragent sarietara aurkeztutako hautagaitzak.
Estatuan ematen diren sariak dira eta energia berriztagarriei, energia eraginkortasunari edota mugikortasun jasangarriari loturik abian jarritako proiektuak aintzatesten dituzte. Deialdiak 3 kategoria bereizten ditu. Sari bakoitzak 1.500 euroko zuzkidura duelarik. A kategoriak energia berriztagarriei loturiko jarduketarik onena aintzatesten du. B kategoriak energia eraginkortasuneko edota mugikortasun jasangarriko jarduketarik onena. Eta C kategoriak energia berriztagarrien edo energia eraginkortasunaren sentsibilizazioa eta hedapena ditu ardatz. Edozein norbanakok, entitate publikok zein pribatuk aurkez dezake hautagaitza. Oinarriak eta eskabide eredua Iruñeko udalaren webgunean kontsulta daitezke. Orain, jateko kontsumo taldetik Oskar dugu hemen gurekin. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Zer aldi guztu kontatu, zer da jateko kontsumo taldea? Bueno, jateko kontsumo taldea da nolabaiteko kooperatiba informal bat, hor batu garenok modu ekologikoan kontsumitu nahi dugu, eta helburu bat horren atzean gure kontsumoa antolatu dugu, ekoizleekin harreman zuzen bat izateko eta haiengandik zuzen erosteko. Orduan adostu ditugu nolabaiteko funtzionamendu arau batzuk eta horretan ibiltzen gara. Orduan gure helburua da ahalik eta kontsumo gehien bide horretatik egitea. Orduan nolabait kontsumo jasangarria, ez? Eta hurbileko produktuak kontsumitzea. Bai, beti dira gehienak dira hurbilekoak, badugu produktu pare bat pixkat eksotikoak Espainiatik datozenak eta hola, baina gehiena da Euskal Herrikoa. Ekoizleak normalean lehenesten ditugu ekoizle txikiak, esplotazio txikiak, ekologikoan ari direnak, batzutan zigiloakin, beste batzutan zigilorik gabe, baina konfidantzazko harreman bat sortzen da, eta helburua da harreman zuzen horren bidez guk ere ikastea. Ikastea nola egiten den produktori, nola ekoizten den, nolako baratza, baserria, esplotazioa duten, eta haiek ere badute gure feedback zuzena, produktua ongi dagoen, ez dagoen, edo orduan harreman bat sortzen da. Batzutan bisitaren bat egiten dugu eta asko ikasten dugu. Eta zenbat pertsona zaudete kontsumo talde honetan? Gure kontsumo taldean 23 kutxa edo gara edo familia, personak azkenean bataz beste 3 kutxa bakoitzean 65 inguru edo. Eta nola egiten da eskaera hau? Esan nahi dut, nik nahi badut ezakit zuen kontsumo taldean sartu edo produktuak eskuratu zuen bitartez? Bai, baitu, gure kontsumo taldea adibidez orain ez dago tokirik, ja lokalak gehiagorako ez baitu ematen. Orduan, zer gertatzen da, guk aziz joan ginenez, azkenean sortu zen beste talde bat, gure gandik aldezarrean hurbil dagoena, eta hori da Lurreko. Zeren ja, gertatzena da 20-25 inguru hortan, frigorifikoa txiki geratzen hasten da, ez dago toki gehiagorik kutxak sartzeko, orduan gure helburutako bat da ere beste taldei laguntza ematea ahal dugun neurrian, ez? Eta badaude beste kontsumo talde batzuk Antsoainen, Zizurren, Galarren, orduan Esarregurenen ez dut badagoela. Ni saiatzen ari naiz herri pagainan beste bat sortzen, kontua da normalean lokalak ematen du 20 kutxarako. Gero dinamika aldetik guk baditugu gutxi gora bera 50 hornitzaile, orduan produktu batzuk astero eskatzen ditugu, adibidez barazkiak, esnea, arraultzak, gauza horiek astero ekartzen digute. Guk eskatzen diegu ekoizlei gure lokalera produktuak ekartzeko, eta ekartzen dute normalean gure kasuan ostegunetan
10-etatik 12-tara, tarte hortan edo 9-etatik 12-tara. Orduan, haiek tarte hortan ekartzen dute produktua eta gero guk ordaintzen diegu. Hori da orokorrean. Orduan, eta produktuak jasotzera joateko, bakoitza pasa behar da lokaletik, ala nola egiten duzu? Bai, orduan, guk 23 garenez, bakoitza 2 egunez arduratzen da urtean gutxi gora bera. Urteak 50 aste ditu, 52 dola. Orduan, gaur egongo da nire kide bat, bertan produktu guztia jasotzen. Ekoizlei ordaintzen ere bai, zenbait kasutan, gehienetan banku bidez ordaintzen dugu, transferentzi bidez, baina beste batzuei ez. Eta orduan, gaur nire kide horrek egingo duen lana da produktua jaso eta saskietan, kutxatan banatu eta gero frigorifikotan sartzen dana, igual etiketa bat jartzen dugu, hau da begoñaren esnea, eta jartzen diogu gomita batekin. Orduan, ontziak ere itzultzen dizkiegu, ekoizlei arraultzak, jogurra, esnea, gure filosofietako bat da ahalik eta zabor gutxien sortzea, orduan ontzi horiek itzultzen dizkiegu, ekoizlei. Orduan, hori da produktuak banatzeko dinamika. Orduan adibidez, gero begoña, lokaletik pasa behar da bere Bai, noski, begoña pasako da gaur arratsean, eta izango du bere saskian, izango ditu bere barazkiak, frigorifikoan izango du bere gazta, bere jogurrak, bere esnea, bere... Igual, esango dizkizut, herriak adibidez polita da, ez? Atzo genituen traktorrak Iruñan, eta polita da ikustea, gu ari garela, guk harro gaude hortaz, ez? Guk gure herri txikiak bizirik nahi ditugu, eta uste dut horren parte izan bar garela, ez? Eta gu ditugu karkarreko sagarrak eta udareak, berbintzanaiko barazkiak, ziordiko barazki gehiago ere bai, Pirinioetako patatak eta aratxia, baztango esnekiak, ez dakit, esaten aldizkizut, zenbait toki Irurozkiko zaldikia, Urepeleko txerria, Goldarazeko arraultzak, Iturgoieneko ardi gazta. Orduan, baduitugu Arizkuren, Lakabe, herri txiki horiekin lotura polita daukagu eta haiek dira gure ekoizleak. Eta produktuak, konparatuz merkatukoekin, prezio aldetik nola ateratzen da edo? Beitu, gu prezioa ekoizleak jartzen du prezioa. Guk ez dugu negoziatzen nolabait. Noski, guk ere zerbait oso garestia bada, hitz egiten dugu, guk ez dugu erosiko dozena bat arraultz 5 eurotan, ezin gara iritsi hortara. Baina prezioa da kalitatezko produktua da, ekologikoa, eta ekoizle txiki batek egina. Orduan guk ordaintzen dugu berak ematen digun prezioa. Normalean, noski ateratzen da denda ekologiko batean, baino merkeago, zuzeneko bat harreman badagolako, eta igual noski supermerkatuko prezioan, baino garestiago, kontu zuen supermerkatuan, produktu ekologikoak garestiak izan daitezke. Eta badakigu zein den arazoan, ongelditzen diren margenak eta nola dabiltzan gauzak, ez? Orduan, harreman zuzen horren bidez, gu ez goaz denda txikien kontra, gu goaz supermerkatuen kontra, guk etxaia merkadona da, nola bait, ez? Plastikoak janaria eta esplotazio handietan egindako barazkiak, janaria, guk ez dugu horretan sinisten, guk sinisten dugu hurbiletik erosi behar dugula, gure herri txikiei lagundu, eta ikasi, elkarrekin ikasi, eta guk ere gure elikadura aberasten dugu, guk jaten ditugu, garaiko gauzak jaten ditugu, eta batzutan probatzen duzu barazki bat, sekulan prestatu duzuna, eta gaur dago, ez dakit, atxikoria, ez dut atxikoria inoiz prestatu, ez duzu atxikoria bat, eta hor amua bota dizute eta orduan horren bidez ikasten duzu, jaten duzu gauza berri bat igual lehenagoian ez duzuna, ez? Eta hori aberasgarria da. Eta uste duzu kontsumo talde hauetan geroz eta jende gehiago dagoela interesatua? Interesa egon badago eta hor ikusten da
Nolabaiteko nik esango nuke erdiko bide bat da adibidez landarek sortu duena, ez? Eta oso ongi iruditzen zaigu, eta bueno, landare ekologikoan saltzen du, eta gu horren alde gaude, eta badaude eredu ezberdinak. Konsumo taldeak inplikazio bat eskatzen du, eta badago jende asko igual gustatzen zaiona, baina gero inplikazio hitza entzuten duenean, edo konpromisoa edo lana batzutan atzera egiten dute, hori normala da. Bueno, hori bakoitzak baloratu behar du, nik ikusten dudana da lana izan daiteke, baina oso aberasgarria da lana, eta gustoko lana denean ez da lana, ez? Bilakatzen alda beste zerbait. Orduan, jendea egon badago, baina, bueno, nik uste dut talde gehiago sortuko direla, baina bultzada bat ematen badiogu, batzutan laguntza ematen badugu, batez ere, ez dakit, konsumo talde batek behar ditu bi osagai nire ustez. Bat da, jendarte bat talde hori osatu nahi duena, ez? Hori funtsezkoa da, astea multzo batekin 3-4 nahikoa izan daiteke lehenengo bultzada hori emateko. Eta bigarrena da lokala. Lokal bat behar duzu gauzak utzi ahal izateko, eta hori. Orduan, klaro, udalak edo herriek egin dezakete zerbait, ez? Lokal bat eskuragarri jartzeko, badaude bajerak erabiltzen ez direnak, orduan ez da lokal txukun bat izan behar, zerbait saskiak eta frigorifiko bat uzteko besterik gauza askoz gehiagorik ez da behar. Orduan uste duzu jendearentzat horrela traba nagusiena da ez duela gehiegi inplikatu nahi, hori da gehien frenatzen duena jendea? Bai, bueno, izan daiteke, guk hori ikusten dugu batzutan, bai, jendeak oso interesgarri iruditzen zaioela, baina gero ez pasaude preste ordurik sartzeko, orduan ez da zuretako. Horretarako hobe duzu, nahi baduzu ekologikoan konsumitu, adibidez landaren sartu. Baina hau beste modelo bada. Eta orduan, uste duzu etorkizuneko kontsumitzeko modua aldatuko dela? Gaur egun supermerkatuak badiruti hemen Iruñerrian behintzat ez, geroz eta gehiago eraikitzen ari direla. Bai, bueno, hori nik galdetu beharko nizuke, ni baino gazteagoa zara eta nik uste dut benetan planteatu behar dugu noraino joan nahi dugu. Nik ez dut ikusten orain ikusten dugu badagoela kontzientzia bat, klimaren inguruan, herri txikien inguruan, natura zaindu behar dugula, baina benetan horrek kezkatzen baldin bagaitu, orduan koherentzia puntu bat bilatu behar dugu, eta ezin gara joan merkadonara erosketak egitera, eta gero egon manifa batean esanez kutsadura gaizki iruditzen zaigula. Hori egiten duena, galdetu beharko dio bere buruari ea zertan dabilen, ez? Orduan, gobernuek eta agintariek badute ardura bat, baina guk ere badugu ardura bat, kontsumitzaile gara, persona gara, eta guk hartzen ditugu erabakiak, eta guk eraikitzen dugu gizartea, eta gure esku dago aldatzea. Orduan, planeta bat utzi nahi baldin badiegu gure seme-alabei eta gure ilobei, eta gero etorriko direnei, gure esku dago. Bultzatzea gobernuak, eta hori ongi dago, eta aldarrikatzea ongi dago, baina guk ere egin behar dugu gurea. Bakoitzak planteatu beharko luke, ez? Zer modutan kontsumitzen duen? Bai, badaude moduak, eta badaude hori, badago izan daiteke azokara joatea, barazkiak erostera, izan daiteke landare bezalako toki batera joatea, edo konsumo talde batera. Badaude, bakoitzak ikusi behar du, nora joan daiteke, nora jotzeko aukera dakan, ez? Ez da denontzako ez da gauza bera izango. Bakoitzak ikusi, baina, bueno, nahi badugu zaborra alde batera utzi eta bertakoa eta ekologikoa konsumitu, badago aukera asko dago gaur egun. Eta jateko kontsumo talde bat da, elikaduraz aparte beste produktuak ere ekartzen dituzue? Ez dakit adibidez, xaboiak, ala... Bai, baditugu, erosten ditugu xaboiak granelean, esan nahi dut, eta adibidez kremak,
eta Arizkurenen badago herri txiki bat bizirik mantendu dutena, eta oso krema onak egiten dituzte, eta, bueno, bai, egia esan produktu gehienak elikaduraren inguruan dira, baina, bueno, baditugu beste gauza pare bat ere, bai. Eta eskaintzen dituzun produktuak geroz eta gehiago dira, esan nahi dut, eta nola izaten duzue haien berri, nola erabakitzen duzue, eskainiko ditugu ere? Bai, bueno, guk egiten dugu normalean bilera bat hilean behin, eta erabakiak hartzeko, eztabaidatzeko eta baldin badago arazoren bat konpontzeko, edo produktore berri bat sartu nahi badugu, normalean eskatzen diogu ekoizle horri gurekin harremanetan jartzeko, guregana etorri eta bere proiektua azaldu. Produktu baten atzean guk personak daude eta proiektu bat dago. Orduan guk sinisten dugu ez da bakarrik zer erosten dugun, baina baizik eta nola dagoen egina eta zer dagoen atzean. Orduan, normalean esaten diogu produktoreari azaldu zure proiektua, eta guk taldean erabakitzen dugu, irekiko dugu edo ez. Gero guk ekoizlei leialtasun bat ematen diogu, guk ez dugu aldatzen, zerbait arraroa gertatzen ez bada, ez dugu aldatzen ekoizlea, guk ez dugu kontraturik, ez dugu behar, konfidantza dugu, baina esan nahi dut guk zerbait erosten hasten bagara, guk ekoizle horrekin bide bat egin nahi dugu, eta leialtasun bat ematen diogu, ez? Eta orduan, helburua da ere bai, ekoizle horrek ez du hainbeste denbora pasa beharko bere produktua saltzen, baizik eta zentratzen alda gehiago bere proiektuan, eta berak badaki guk erosiko diogula. Noski gu, 75 pertsona gara, bagara, baina egongo balira gu bezalako gehiago, orduan ekoizle txiki horiek zentratzen aldira, haien proiektua hobetzen, fintzen, ekologikoago bihurtzen, eta ez hainbeste saltzeko ahalegin horretan. Orduan, prozesua nolabait da ekoizleak zuekin harremanetan jartzea? Gehienetan bai, edo gure taldeko bat jartzen da ezakit proposatzen du, edo adibidez dugu alde zarrean emakume bat mermeladak egiten dizkiguna, fruta ekologikoa erosten du eta egiten dizkigu mermeladak guri, eta guk ontziak ematen diogu, eta orduan sare bat ehotzen dugu, eta sari hori denon artean ehotzen dugu. Eta bukatzeko ezakit zergatik animatuko zenuke norbait kontsumo talde batean sartzera? Bueno, biziki esperientzi polita delako, ikasten delako, ekologiko janten delako, eta oso aberasgarria delako, eta unik seme-alabekin ez dakit familia implikatuta dago, txikiek ere ikusten dute, ez dugu apenas zaborrik sortzen etxean, orduan nik arrazoi bakarra ez dakit, ez dut arrazoirik ez sartzeko, esan, ez? Hasieran lan pixkat izan daiteke, baina gero gauzak martxan daudenean asko errazten da. Guk teknologia berriak erabiltzen ditugu, kontuak eramateko, eskaerak egiteko, orduan horrek ahalbidetzen du lankarga txikiagoa izatea. Orduan, nik uste dut oso eramangarria dela, nire etxean bikotea eta biok egiten dugu lan, eta denok bezala nahiko korrika gabiltza hemendikara egun osoa, baina horri tarte bat egitea ez dut ikusten zerbait. Nahi izan ez gero? Nahi izan ez gero, aixe egiten alda. Eta auzo desberdinetan eta egongo direla? Bai, badaude aukerak, orain daude geltokin saiatzen ari da sortzen beste bat, Ansoainen badago, esan dut, Iruñerrian nik esango duke, ez dakit, 5-6 daudela, Leitzan ustut badagoela bat, guztia dela interesatzea, ez? Bai, eta batzuan tokian tokiko
proiektuak izan daitezke. Beti ez da zartan izan berdina gure eredua edo ez dakit, edo Lizarran edo Tafaian sortuko dutena. Izan daiteke denda batekin harreman estu bat, inplikatzea, eta hori. Baina nik uste dut bilatzea harreman zuzen hori ekoizle eta konsumitzailearen artean oso interesgarria dela eta oso aberasgarria dela biendako. Eskerrik asko. Oskar, hona etortzeagatik, guzti hau kontatzera. Ongi izan. Mi esker. Orain, Naiara eta Jon ditugu Anfasetik. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Jeba, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Zuek Anfasen aritzen zarete lanean, ez, biak? Eta zer egiten duzue? Bueno, ni Arreta Goiztiarreko programan aritzen naiz, 0-6 urteko epean ibiltzen galanean, adimen urritasuna duten familiak eta haurrak eta beraien familiekin. Eta, nik estimulazio gala edo psikomotrizitatean egite dut lan arlo horretan. Baude gero logopedia arloa eta fisio arloa ere. Eta, hor ibiltzen gara jolasen bidez azkenean, astean behin edo, eurek hartatzen. Eta nik gaitasunak programako teknikaria naiz, 6 urte eta 6 urte bitarteko aurreta eta nerabeekin, eta familiekin ere. Eta berez 3 area edo 3 arlo lantzen ditugu, soziala, akademikoa eta komunikazioa. Orduan eskaintzen diezue laguntza arlo horietan? Bai, pixka bat bakoitzaren beharren arabera, helburu batzuk finkatzen dira eta ibilbidea beraiekin egiten da, eta berdin edo astean behin, edo astean bitan. Eta zenbat erabiltzaile daude gaur egun? Gaur egun... Gutxi gora bera. 30 inguru edo, bastan bidea zuen, bai. Bastan, Malerreka, Bertizarena eta Bortzibitan. Horri inguru, bai. Nahiko txo, Bai, gara gubilek eta bertze 4 lankide, 6 gara. Eta egiten duzuen lana ezaguna da eskualdean? Hortan gaude. Zabaltzen pixka. Eske batzutan igual erabiltzaia denari tokatzen zaiola eta badaki haitz ongi ze programa daude eta segun ze sektore eta eta zonaletan, igual guainikan pixkot ez ezagunak edo... Nik uste dut aurten hori dela pixka bat ere, ez? Hartu dugun... Erronka, erronka eta finkatu dugun helburuetako bat. Pixka bat zonaldean, zerbitzua gu eta egiten duguna... Lana, ezagutzera, ematea. Eta zergatik ez dute, uste duzu ez dela ezagutzen egiten duzuen lana edo? Azkenean guregana heldu diren erabiltzaileak askotan edo eskoletatik, edo pediatria arlotik, edo gizarte zerbitzuetatik etortzen dira, baina egia da, azkenean hori, berak esaten zuen bezala, ez? Tokatzen zaionak igual Anfas zer den ezagutzen du eta barruan egonta baina gero pixka bat isolatuta bezala geratzen da, ez? Eta azkenean, iduritzen zaigu garrantzitsua eta interesgarria dela, gizartean zabalago edo egotea aukera gehiago hurbiltzeko eta jakiteko zertan gauden eta zer egiten da. Igual guainekan badago estigma bezala edo pixkot gorde edo ez, beti egon da kultura bat tapatu ezgaitasunak edo, tapatu edo etxean edo zentruetan eta beti aparte bezala ez, bazterketa bat beti egon da eta hori guainekan ustez nabaitzen dela eta saiatzen ari garena eta poliki ematen du bagoazila dela, hori irekitzen gehiago eta ikusten ez, pertsona hauek baituztela gaitasunak, zailtasunak eta guk ere, eta horregatik ere ez, garrantzitsua da, azkenean inguruak ematen dizkigun baliabideak ere erabiltzea eta gure erabiltzaileak inguru horietara hurbiltzea eta ingurua ere guregana hurbiltzea, ez? Pixka bat berak esaten duen bezala, bestela beti da, ez, behar bereziak dituztenak alde batean, besteak, eta azkenean, guztiak ditugu gaitasun ezberdinak, zailtasun ezberdinak, eta hainbat eta gehiago partekatu eta hainbat eta sarea handitu, hainbat gau. Eta honekin erlazionatuta, hurrengo astean hitzaldi bat eskainiko duzu, Bai.
Zaldi guztu kontatu hitzaldi honi buruz. Bai, bueno, kontua da urrian ateak zabalik egun bat ate irekien jardunaldi bat egin genuen, Lesakan eta Elizondon, eta orduan horren arira, orain Elizondon pixka bat hitzaldi bat egingo dugu guztientzat irekia, ateak jardunaldi hori ere irekia izan zen, baino pixka bat hori errepikatuko dugu, berdin gure lana. Osea, hitzaldian azalduko duzue zein den eskualdean egiten duzuen lan. Bai, ze igual hori, batzuk bai badakiten nor garen, baina ez dakigu zer egiten dugu, nola, eta uste dut, importantea ere olako momentuak ez, aprobetxatzea, osea, eskualde bakoitzak eskaintzen dizkigun aukerak, irausteko gure lana, ez? Eta hitzaldi hau Elizondon izango da? Bai, Elizondon. Zegun konkretuan? Otsaiaren 28an, ostirala, datorren ostiralean, arratsaldeko 5:00 Arizkunenea, bai, ganbaran. Eta irekia interesa duen norentzat. Bai. Bai. Eta entzutera doan pertsonei zer uste duzue aportatuko diela edo? Zergatik da garrantzitsua norbait hitzaldi hontara joatea edo? Bueno, igual berak esan bezala ez, jende askok agian anfas zer den ezagutzen du izenarengatik, baina benetan egiten duguna, nola egiten dugun, eta dauden agian programa ezberdinak ere ez ditu ezagutzen. Orduan pixka bat, gure lana hobekiago ezagutzeko. Eta gero ere hitzaldian, anfaseko erabiltzaile batek pixkat bere ibilbidea eta bere esperientzia kontatuko du. Eta hau, agitz interesgarria dela iruditzen zaigu, ze azkenean kasu honetan bera 3 urteetatik dago anfasen, arreta goiztiarrean sartu zen, eta orain 20 ditu eta oraindik jarraitzen du. Eta hor bidean gauza asko gertatu zaizkio, orduan ere bere hitzetan ezagutzea pixka bat zein den lana berari zertan lagundu ahal izan dion, garrantzitsua da. Eta aipatu duzu egin zenutela ate irekien jardunaldi bat edo, eta nola joan zen hori? Ongi, egia errantan ongi joan zen, zantzen nahiz desberdina, bi egin egitun bat Lesakan eta bertzea Elizondon. Lesakako igual zantzen gehiago, goiz ez zen, orduan ere, ezin da familia batzuk etorri zen, miniozu erren bertze, eta gehiago izan zen udalak, osasun etxeko langileak, gizarte zerbitzuak, eskolatako orientatzaileak, gehiago formatu horretan, ez? Igual teknikoagoa edo igual profesionalagoa ongi egontzen ere, Eta gero atxalde nahi zuen zen, gehiago familiarragoa, eta bai erabiltzailea unitz dela, eta egia da bereek ezagutzen zutela, ez zegoen igual kanpoko inor edo, ez? Edo gutxixiago. Bai. Baina, uste dut, ongi egontzea eta olako formatu antzeko bat egin nahi dugu berriz. Hauniz gustatu zitzaigun nola joan zen, eta batez ere hori kentzeko estigma edo bertze erran nahi bat emateko anfasi ere, ze gehiago egiten dugun, ze igual jendik egiten du hori, jendea, adimendutasuna duena, eta hor zerbait egite dute, baina ez dakit zer, baina han daude, ez? Beraien gauzak egiten eta ikusi, ez? Eta egia erranta hori, lehen pertsonan dagoen esperientzia bat, ez? Eta bizi esperientzia bat, bideo batzuk errestatu ditugunak eta uste dela, kriston aukera ikusteko ere, ez? Zer eta nola egiten dugu bat, ez ere dela nola. Bai, argitzeko, zertan gabe. Bai, uste dut moduak egite dutela unitz. Eta orduan aipatu duzun estigma hori kentzeko ere garrantzitsua da, familietaz aparte ez, kanpoko jendea joatea. Bai, zaila da batzutan ez, nola sartu, ez dakit ere, justo hortzil batean da, txalde, ez dakit ere, baina bazkenean gure esku dagoela ere estigma hori, guk egin dugu, poliki, eta guk desere ikitzean dago gure lana ere, bai, gonbidapen hori. Eta dena den, zuen zerbitzuak erabiltzen dituzten pertsonek gero bizitza normala egiten dute eskualdean. Esan nahi dut, eskolan, ezakit beste jardueretan. Bai, kasu batzuetan nik uste normalizatuagoak daude, eta bestetan kostatzen da. Bai, ematen du ez, estigmaz hitz egiten dugunean dela zerbait, pasatua dagoena edo orain eta gero errealitatean ez da gertatzen. Ni konturatu naiz, azkenean, lehen aipatzen izunez, garrantzitsua iduritzen zaila inguruak eskaintzen dizkigun baliabideak hartzea. Eta konturatu naiz askotan erabiltzaileekin
besteek erabiltzen dituzten hainbat tokietara joatean, jendeak bitxi begiratzen du, edo, esan nahi dut, oso nabarmena da oraindik hor lan handia dagoela egiteko. Gustatuko litzaidake esatea ez? Ja, normalizatuta dagoela, baino kasu batzuetan ez, beste kasu batzuetan bai, beste onarpen badago, edo tokatu zaien taldeengatik ere babestuagoak daude, edo baina hainbat kasuetan. Eta aipatzen dituzun baliabideak, zeintzuk izango lirateke edo adibidez? Adibidez igerilekua, pilotalekua, frontoi, ez dakit, nik askotan saioak ere kanpoan egiten ditut, edo bai, beharren arabera hor malgutasuna, malgua izatea garrantzitsua dela iruditzen zait, eta kanpora ateratzeko momentu horietan, hainbat egoeratan, bai, konturatzen naiz hor, lan handia eta potentea. Ohitura faltagatik edo zergatik izan daiteke. Bai, pues ez dakit, nik uste bat jugola pixko desauziatuak bezala edo ez, edo ni tokatu zentzete piztina batea edo, eta pues, lehen urtean asertzen egiten zuen eta oain ja ikasi duta, bai, ez dakit, eske, denak bezala ez, eta gauza batzuk kostatzen zezkio guainekan, eta hor gabiltza. Eta, bira, pues, ez dakit, uste dut beti estigmarekin egiten duguna da baztertu eta hori desauziatu bale, ez du aukerari, jazta. Bai, eta azkenean ez, ikusten den gehiena da, igual falta dena, edo hau oraindik ez du egite, eta azkenean, badira gauza asko bai daudenak, eta denak bezala hobetzen joaten direnak, bakotxa bere ritmoan eta bere aukeren. Eta estigma horrekin bukatzeko ezagutu behar da, ez? Bai. Bai, ezagutu eta ere ez, aniztasuna azkenean benetan onartu, bakoitzak dauzkagula gure gaitasuna, gure zailtasuna, gure ritmoak eta ezberdintasuna ez dela zergatik zerbait txarra edo kaltegarria izan behar. Bai. Igual batzutan saiatzen gaela mozten bezala, ez, zailtasun horiek, zertan du zailtasuna, ez dakit zertan, guazen hori matxakatzera, eta pues igual ez bazara ona inglesean, ez, pues igual, matxakatzea, tematzea horrela ingleseakin, eski igual ona zara sukaldaritzan, igual, eta indarrak hor jarri behar ditu. Igual zerretan duen indarra eta zertan duen potentzia bat eta zertan ez duen, ez, deneri uste pasatzea gure eskolan zailtasunen bat izate eta horra joatea, ez, eta hauekin berdina da, tematu horrekin edo, onartu, hori igual. Bai, eta malguagoak izan, ez? Azkenean bakoitzaren, erritmoekin. Eta gero, zuekin anfasen lan egiten duen jendea, voluntarioak ere egongo dira, ez? Edo nola antolatzen zarete? Bai, oraintxe, ez dakitzen Bolondres dauden... Aste honetan torri dire bi berri. Bai, batez ere piztinarako, piztinari bateko etortzen dire Bolondresak. Baina, gero goten dire batzutan ere bertze ekitaldi batzuk isa eta aparte hartzen dut ere, edo bestetan ere elkarrekin gaude, bai. Hori gure eskualdean, oraintxe bertan. Bai, oraintxe finkoa dagoena eskualdean da hori, geriketako programan Bolondresei eskerra aurrera ateratzen alda. Eta Bolondres gehiago egongo balira, gauza gehiago egiteko aukera egongo litzateke? Hala, momentuz... Bai, gero azkenean ez, eskualde eta zonaldeen arabera eta beharren arabera badaude programa batzuk edo besteak adinen arabera ere. Baina bai, azkenean igeriketako jarduera aurrera atera da Bolondresekin kontatu ahal izan delako eta ziur hori pixka bat egonkorra egiten den heinean eta jendea hurbiltzen den heinean, aukera gehiago izango direla, hainbat jarduera ezberdin egiteko. Eta Bolondres egiteko zerbait behar da, esan nahi dut, zakit. Zerbait jakin behar da, edo nolabaiteko formakuntza izan behar da? Ez, batzutan bai egiten direla, batez Iruñen egiten dituzte formakuntza oinarrizko batzuk, baina, uste dut, borontia, uste dut gogoa lan egiteko eta ez dakit, azkenan tokpikoa da, baina aberazten du, ikuste hori ez, bira, ikaste duzula pila bat, nahi gabe ere. Bai, eta pixka bat ez, askotan sortua daukagun irudia edo dagoen irudia aldatzen da pila bat. Orduan animatuko zenukete jendea Bolondres bezala. Bai. Uste duzue aportatuko ziela asko?
Ni behintzat, pertsonalki ni bihi naiz eta nire aportatu izan dit, orduan, suposatu dengo dela denetik esperientziak, baina nire ustez da, esperientzia bat ahitz baliagarria, izautzeko eta ikasteko ere. Eta lagungarria, ez? Bai. Ez dakit zerbait gehiago kontatu nahi duzuen, eskualdean egiten duzuen lanari buruz, ala besterik gabe gonbidatu jendea, zuek ezagutzera? Bai, uste dut, batzutan eguneroko lanean gaudela sartuak eta zaila egiten dela igual, lan bat gehiago da ikustaraztea gure lana, eta batzutan gainkarga da guretzako, holako gauzak, baina uste dut importanteak direla ere, eta zaila ere igual pertsonatu hurbiltzea hola kuku, egiten duzu eta hartu nahi da. Bino bai, gonbidatuko genituzko holako ekitaldi egiten ditugunean bai parte hartzera, ze interesgarria eta guretzako ere, halako orgullo puntxo bat ematen dugu ere, ikusta egiten duguna eta ez dakit. Bai, eta gero lan hori egia da, aipatzen zenuen, azkenean lana gehitzen duela eta egunerokotasuan azkenean batzuetan zaila dela, baina gero jasotzen duzu, adibidez, aurten Txipitapan egin genuen erreportaia eta gero, edo ate irekien jardunaldia eta gero, bolondres gehiago hurbildu dira. Kasu gehiago ere. Bai, kasu gehiago ere. Kontsultak, bai. Orduan guzti hori gero jasotzea, bai, eta dondak ere bada dela, baina, bera, 70 zarete, eta 6 langile, jendeak irakurtzen dut, zerbait gehiago, ez? Bakotxak elitzen da nahi duenarekin, baina bai, datu horiek ere importantea dira egotia eta... Bai. Horren ez da lana izan, bai, egia erran, saria ere badu. Beraz, aukera polita dute, hurrengo ostiralean, Elizondora joateko, zuen itzaldira, eta gainera esperientzia pertsonal bat ezagutzeko. Bai. Orduan hemendik animatzen dugu jendea. Hori da. Duik gabe. Eta mila esker. Zueri. Zote etortzeagatik. Zueri, mila esker zueri, bai. Hurrengo arte. Vale. Bukatzeko, errepasatu dezagun aste hontako agenda. Gaur, Nerea Erbiti eta Eskola Ergatiboa ikuskizuna egongo da Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 7:00. Beranduago, 8:00, 8 maldiko bertso saioa eta afaria izanen dira Zaldiko maldikon Ane Zuazubizkar, Asier Galartza, Alaia Martin eta Irati Majueloren parte hartzearekin. Bihar ere, baina 8:00 hasita, liburuak irakurtzen dibertitzen gara, irakurle taldea elkartuko da Zaldiko maldikon Irati Elorrietaren Neguko argiak liburua aritzera. Larunbatean, etxerik txikien antzerkia eskainiko da Atarrabiako kulturetxean arratsaldeko 6:00 eta 3 euroko sarreraren truke. Larunbatean ere, baina iluntzean 8:00 aurrera, Eskabidean, Baizera eta Piratz Sound Systemen kontzertuak egongo dira Totemen. Sarrerek 10 euroko prezioa dute online edo 12 eurokoa lehiatilan. Igandean, Iruinkokoa, Iruñako inauteria ospatuko da egun osoan zehar Alde Zaharrean. Eta arratsaldean, Hansel eta Gretel antzerkia egongo da 6:00 Antsoaingo antzokian 4 euroko sarrerarekin eta 6 urtetik gorakoi zuzendua. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Lukiek taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte.